Ander Garro, ongi etorri txapera. Eskerrik asko. Plazer badazu hemen edukitzea, eta galdera asko dauzkat zuretzat, ea badaukagun elkarrizketa honetan ia guztiaz hitz egitea, guztiaz zinezkoa da, baina, behintzat, mugarri txiki batzuk bai nahiko nituzkela pasa, ez da? Egin dezakegu Netflixen bezala, egin dezakegu telesaila, ez? Hori da, nik usten dut gero luzapena beharko dukela honek, ez da, zubadakizu horret. Txap 2.0, ez da, jasiko bat telesailekin eta ez da ideia txarra, pasako dugu, zuzendariari esango dio. Lehenengo eta behin, nola aurkezten zaitut? Hainbeste arlotan dabilen pertsona bat, argazkilari, zuzendari, idazle, komunikatzaile, ez dakit nola aurkezten duzu zure burua edo momentu honetan adibidez? Bueno, nahi iruditzen zait, etiketak diala ezinbestekoak, ez? Jendea kalifikatzeko berdegulako tresna bat, nera berean dela oso murriztailea, ez? Osa, izugarri murrizten du jendearen existentzia edo jendearen bizi proiektua etiketa batek, ez? Eta adibidez esaten dugunean norbait dela iturgina, bari gara bazter batean uzten bere bizitzaren parte izugarri importanteak, ez? Adibidez, norbera definitzen dugunan bere ofizioan arabera, uzten dugu alde batea adibidez, dala aita, adibidez, ez? Nire kasuan oso importantea dela, eta gainera izango dela betiko. Ze ni literatura master batean uzten dudan egunean, aita izateari ezingo dituzi, nahita ere. Ez? Nire semeak, nire aberastasun guztitik desederatzen baldin baitut ere, aita izango naiz. Aita txar bat, baina aita bat. Ez? Orduan, ni etiketa guztien artean esango duke gehien dagokidana dela erabiltzen ez duan etiketa bat, dela kameralari, ez? Zeren eta oso goiz hasi nintzen argazki gintza ikasten, gero bideo gintzen hasi nintzen, nire dokumentaletan ni naiz kameralaria, beraz, 30 urte daramatzat kamera bati besarkaturik, baina inoiz ez dut esaten ni kameralaria naiz, ez? Kamera gizona edo, ez? Eta gainera ni kamera eskuetan daukadanean sentitzet oso ni sentitzen ez, oso gustatzen zait izugarri kamera eskuetan eukitzea eta sobatzea, ez, kamera, ez. Baina, nik esango behar bada, ofizioa edo denbora gehien kentzen dian ofizioa buruan, nire irudimenean, nire burutazio, nire gogoeta guzti horietan dela idazlearena. Beira, eman diguzu alako sorpresatxo batzuk, etiketa horiekin. Zuk aipatu duzu oraintxe bertan, goiz hasi zinela, ez da, kamera batekin edo, okerrez banago 16 urterekin ikasten hasi zinen argazkilaritza, Bartzelonara, ez da, Bartzelonara joan zinen. Ez zintzen ikasten argazkigintza Errenteriako Niesen tailerretan. Niesen tailerren historia oso polita da, oso ondo erakusten du, nola gari batean Euskal Herriko herriak izan ziren oso herria undergroundak, ez? Gure herriaren zentro-zentroan zegoen entxufe fabrika bat, izena zuela Niesen, fabrika oso handia zala, eta horren jendeak mugimendu okupa oso importante izan da gure herrian, eta jendeak okupatu zuen espazio hori, eta hasi ziren egiten tailerrak. Gu juten ginen oso maiz, zegoelako antzerkiareto bat oso polita, eta kriston antzeslan politak ematen zituena. Eta alako batean hasi ziren ematen tailerrak, eta udaletxean nolabait ere absorbitu egin zuen, eta normalizatu egin zuen udaletxearen proposamenen baitan sartu zuen etxe okupatu horretan ematen zena, eta bizkat udaletxearena bilakatu zen, publifikatu nintzen. Eta horra nintzen Iñaki Erkiziarekin argazkigintza ikasten, eta gero Donostitik pasan nintzen, eta gero Bartzelonara jo nintzen, Institut de Estudios Fotografics ikastera, eta hortik datorre Feizen, nire azkeneko novelan dagoen kontakizuna, Feizen zinema ikasten du, protagonistak, da beraz deformazio bat, nire bizitzaren deformazio bat. Horretik beti esaten dugu, idazleok novela autobiografikoa idazten dugunean ez dugula autobiografia egiten. Autobiografia batetik abiatuta sortzen ditugulako alako, trampak edo, eta liburuan zinema ikastera joan hori, baina jo nintzen argazkigintza ikastea. Eta zen nolako aldaketa izan zen, ez da? Errenteritik, Bartzelonara, hiri handi batera, kulturalki ere pentsatzen dut eta sozialki eta bizipen asko ekartzen dituena, nola bizi izan zenuen prozesu hori edo aldaketa hori?
Niretzako hiri batean bizitzea zen amets bat, eta gainera izugarri idealizatuta naukan zerbait zen, ez? Ni naizelako persona oso erromantikoa, hitzaren zentzu literario, ikonografikoan, ez? Beti flipatu izan hau asko surrealisten bizitzak, eta haien bohemiotasun guztiak, eta asko idealizatu izan dut beraien bizitza, beraien bizimodua, Henry Miller, Anais Nin, pixkat maitasunaren ikuspegitik, seduzioaren ikuspegitik, guzti hori, ez? Eta orduan, nik ja lehenagotik banaukan hiriekin, banaukan harreman txiki bat, ze Eiderrek, nire bikotekideak ikasten zuen Parisen, ni Parisa ezin nuen joan, ze berez auzipetuta nengoen, eta horren ezin nuen Euskal Herria utzi, baina, ezkutaturik pasatzen nuen muga, ez, gure gurasoak egiten zuten bezala, eta joaten zen Parisa Eider bisitatzea, eta goterien ikustea Café de Flore, eta Montmartre, eta Montparnasse, eta nire azkar 20 urte, eta flipatu iten nuen, ez, paisaje guzti horrekin. Eta Barcelona, etzen Paris, etzen Nueva York, baina, bazan iria, eta gainera auzo gotikoa, bazukan romantizismo hori, eta negoatzen dut nire bizitzako faserik politenetakoa bezala. Egia da, ni gara hartan egoen ansiadi izugarriarekin, zen ni hau zipetuta nengoen eta ari nintzen bereziki gaizki pasatzen. Garai hartan, zen hori pixka kontatzen dut baita ere, baina, naiz eta ni ez nengoen barba da nire bizitzaren onenean, izugarri oroitzapen ona daukat eta gainera dakat oroitzapena hori, ez? Eguneroko borroka horrek, ez? Nire gorputzaren kontrako eta nire buruaren kontrako borroka horrentan pixkat gailendu egiten nintzala eta naukala alako, ez? Nire barne borroka horretan irabazten ari nintzen satisfazio hori, ez? Eta garai berdintxoan hasi zinen idazten? Nire literaturarekiko lehendabiziko enkontrua izan zen 11-12 urtekin ikastolakin eraman gintuzten Arnaga museora, dagoela Kanbon. Han bizi izan zen idazle bat, Elmon Goztan izenekoa, berak idatzi zuen Besegakeko Ziranoren historia. Eta nire gogoratzen dut, bere etxea zena, gaur egun da museoa, suporatzen da nolabait ere bea bizi zen garaian bezala, eta gaur egun etxe hori, eta museoaren gidak, museoko gidak erakutsi zigun bere idaz maila. Eta horrean, nire bizitzan lehendabiziko aldiz sentitu nuen fetitxismoa zertzen, ez? Halako objektu batek bizitza, eskuratzen duen momentu hori, arima, objektu batek arima daukan sensazio hori, halako, eta horrean, nik ez daukan literaturarekiko inolako interesik, zero interes daukan ez duen irakurtzen, baina halako batean idazle izan nahi nuen. Eta horrean hasi nintzen novela bat idazten, ez dakit zer gertatu zen novela horrekin, ez nuen bururaino eraman, baina ikatu zitzen nola itera hazi moduko bat, edo idazle izatearekiko alako idealizazio bat, eta eron, ni literaturarekiko aldendu nintzen erabat, ez duen batera interesik, harik eta nire anaia zigor eta nerea hasi ziren arte etxera liburuak ekartzen, nera oso liburu zalea zen. Eta, ja momentu batean, 16-17 urterekin hasi zen gure etxean alako trapitxeo bat, ez? Libura gozongi dago, nik ikusten nuen beraien arteko dialektika hori, ez? Eta orduan, alako batean animatu nintzen, eta, gure nire irakurketak zauzkan bi vertiente bezala, batetik zegoen literatura, ez? Truman Capote, eta Wild, eta betiko liburu, nera bezaroko liburu klasiko horiek, García Márquez, eta hola, eta ero liburu politikoak, ez? Txalapartaren bidezke irakurtzen ditu, La Trama Verde, eta Hego Amerikatik zetozkegune irakurketa, Miguel Bonaso, Txalapartak urteetan atera zituen liburu bikain horiek. Eta, gure formazio ideologikoa eta artistikoa, nolaitere hor, txirik ordatuta gertzen zian, ez? Eta gero hasi nintzen idazten ja, ni hasi nintzen, goazen dut nire lehendabiziko testua idazten duena heldutan, hasi nintzenan lehenengo aldiz eskuetan okin nuenan ordena hori bat. Eta hori nik esango du izan zela 88an, 18 urteekin.
Ze, klaro, ni ordura arte argazkigintza ikasten nun, eta argazkigintza daka gauza oso txarra, zeukan, gare baten oso gauza txarra, eta zen, izugarri teknikaren menpe zeundela, ez? Errebelatu zen nun, zen oso aparatosoa zen, ez? Eta ni behar nun bitarteko bat askoz ere inmediatuago, askoz ere azkarrago sortzeko, ez? Gauzak adirazteko, ez? Itxaron behar izan gabe, karreta sartu, karreta bukatu, errebelatu, gero argazkia positibatu, oso luzea zen. Orduan, garaiatan hasi nintzen idazten, nire lehen dagiziko poematxoak, eta nire lehen dagiziko testu saiakeratxoak edo, poeta gisa izugarri txarra izan naiz beti, eta, poeta bezala bat idatzi. Idatzi dut, asko idatzi dut, eta izan ere etxan badukat bilduma bat, kajoi batean, baina, gero hasi nintzen gehiago idazten prosa, eta nire hizkuntzarekin koherentagoa da hizkuntza batean. Oantxe aipatu duzu, ezta? Adibidez batek zuzen edo zuzeneko zerbait inmediatoa edo ematen zizula, berriz irudia eta hitzak oso hizkuntza desberdina dira? Zuretzat nola bizi dituzu horiek, ezta? Horrezakit, literaturaren eta zinemaren artean beti egon da ezkontza bat oso polita, ez? Adibidez, gu ikusi ditugun film eder asko eta asko liburutatik etorri dira, ez? Orduan, hizkuntza ezberdina dira, baina batak bestearen gandik edaten du, ez? Ez dakit, orain nahi ez pentsatzen, ez dakit, The Shining edo Resplandor edo, ez? Oso liburu mitikoak, oso ikonografikoak Stephen King, ez? Eta gero Kubrick, ez? Eta hor, egon dira aliantza batzuk, izugarri interesgarriak, ez? Gero adibidez, zineman gidoia idazle batek idazten du. Eta pelikula gidoitik dator, ez? Baude salbuespenak, baina, esango nuke, onartuta dagoela gidoiri gabe ez dagoela pelikularik, ez? Eta gidoia hitza da, ez? Eta zinemak ere hortik edaten du, ez? Eta aldiz, gero egia da baita ere, gauza kontatzen ditugunean, idazle gauza kontatzen ditugunean, irudiak erabiltzen ditugula. Alegia, idazleari, irakurleari beti ematen diegu zerbait, ez? Irakurleak irudikatu egin behar du. Adibidez, The Shiningen kasuan, personajeak nahi zenazun, Jack Torrance. Zer aurpegi dauka Jack Torrancek, ez? Idazleak Stephen Kingek egin dezake deskribapen bat, baina, azkenan bete egongo da, irakurlearen baitan egongo da aurpegi bat jartzea. Zugarriko diozu, kintoko bizilaguna dakan aurpegia, edo tabernariak, esango duzu, honek ikuko honen antza, eta horraziko dira zure kabalak, baina Kubrickek jarri zion Jack Nicholson aurpegia, eta horrelantzean, Jack Nicholson aurpegia aukidu, personaje horrek. Baina, nik esango nuke oso gauza ezberdina dela, baina oso izugarri aliatuak daudela, izugarri ezkonduak, eta ez dakit, ez? Zaila da, ez? Zinemaren eta literaturaren arteko lerroan non dagoen zehazki esatea, ez? Ez dakit lerro lausoegia, lerro finegia den, edo... Ez dakit, ez? Erreka eta itxasoa bukatzen direnean dagoen marra hori bezala, ez? Non dago urgeza eta non dago urgazia, ez? Eta sortze prozesuari dagokionez, oso desberdin bizi dituzu, bat eta bestea? Bai, ze idaztea da izugarri gauza erreza da, ez? Beharrezun gozakarra da ordenadore bat. Eta ni literaturak seduzitzen nago asko horregatik. Dalako oso gauza basatia, niretzako da oso ariketa zintzoa da, beti, ez dakit ez? Ez naiz bat ere idazle kalkulatzailea, botatzen dut oso... Eta zinema aldiz da aurre ikusi badan prozesua da, ez? Berrezu historia pentsatu, historia hori idatzi, gero errodaje plan bat zeatu, gero aktoreak edo ez, gero edizioa
proiektua sortzen den momentutik, proiektua bukatzen dena pasaitezke urteak. Lehengoan egon ginen ikusten Irati, Pablo Urquijoren pelikula, eta berak esaten zuen, dara matzagu 5 urte. Zuek ikusi dezuen arte, 5 urte pasadia, ez? Zer ote zegoen Pablo Urquijoren buruan doen da 5 urte, eta zer dagoen gero, ez? Eta gero, gainera gertatzen da beste gauza bat, eta da, inoiz ez dagoela zu nahi zenuena, ez? Ze, klaro, Jack Torrance gauza bat hitza, Jack Torrance, eta beste gauza bat da Jack Nicholson, ez? Bueno, gero egia da, literaturan adibidez, ni beti esaten dut, irakurle taldeetan eta lauetan beti esaten dut, literatura, hemen ikusi ditugun liburu guztiak, ja, frakaso baten historia, ez? Alegia, beti dago kriston aldea idatzi nahi zenuenaren eta idatzi duzunaren artean. Beraz, idazle guztiontzat da gutxi gora bera hau zan. Nahi nuena. Gutxi gora bera hau esan nahi nun. Ez da erabat, porque nire baitan hauzkandako espektatibak eta sentimendu hau nola dirazten duzu, badakizu elkartzen zenan norbaitekin daukazunan beldur puntu bat, ikusten dezulako beste personaren ganalako, badakizu ez zala fidatzen erabat. Ez, nola dirazten da sentimendu hori, azten zaidazten eta ez da hau. Baina, bueno, hori da. Hautaketa bat egiten dezu hitzekin eta beste guztiak ez dituz aukeratzen, ez da? Hori da. Bai. Eta gainera, ez dakit, ez? Beti dago itzulpen, tradukzio bat, ez? Emozio bat edo sentimendu bat, ez? Eta hitzak beti dira motzak edo kamutxak edo lodiegiak edo, ez? Eta, bueno, azkenean, eta, klaro, gero norbera daukan talentoa, ez? Gauzak airazteko orduan, eta nire asko gertatzen zit. Hori, adibidez, personaje askoko, estenak kontatzerako orduan, hor, habilidade, hor teknika handia behar da, ez? Personaje batek esaten duena ondo ezberdintzeko, klaro, personaje batek daka bere nortasuna, ez? Horan, bere nortasunari dagokio esatea gauza bat. Baina berean, dialogoak izan behar du organikoa, zerbait esan behar du dialogoak, orduan, norbaitek aportatu behar du ideia bat. Baina bizitza errealean ez da horrela, bizitza errealean askotan, besegita gaude, eta azten gehizketan, eta jendak ez ditu gozandiak aportatzen, gauzak esaten ditu, ez? Oso zaila da, literatura oso zaila da. Eta, bueno, nik ez sentitzen oso idazle hona naizela, ez? Irakurtzen dituenan beste idatzatzuk esatet, jo, honek bai. Beti jatzeta adibideo, baina nahi ez, Ramon Saizar Vitoria da, behar bada, estenak hobekin kokatzen dituen euskal idazlea, ez? Hobekin gestionatzen duena estena bat, non 3-4 persona dauden, eta 3-4 persona horiek egiten duten zerbait oso prezisua eta oso egokia. Eta hori gestionatzea ez da bat erresa. Nik adibidez, Gerra Txikia idatzen nuenean, eta gero Faith, dela bigarren zatia, novela horretan zeuden 3 anai-arreba, gugea 4. Jarri ditu 3 anai-arreba, 4 zelako izugarri zaila gestionatzeko. Personaje egize duelako. Teknikoki edo, bizkat hori nola dierazi. Gaur egun idazteaz eta sortzeaz gain, badirudi badagoela beste dimensio bat oso kontuan hartzekoa dena, eta da norbere burua promozionatzea edo noraino, eta horretarako, galde batetik komunikabidea daude, baina gero eta gehiago daude sare sozialak ere, ez da? Esan nahi den norbere, nola bizi dezu gero galdituko izu Twitterretaz eta baina pixka bat, hori nola bizi dezu, da sortzaile bezala zure obra saldu behar duzu gaur egun, beharrezkoa da? Ba, nire kasuan nik esango nuke baietz. Nik esango nuke behar dudala, ez? Eta oso ondo ikusi hori iazko Durangoko azokan, azkeneko ligura orkestinari nintzela, sentitu nun jendak iten zizkian horretan, ez? Asko zetozela sare sozialetatik, ez? Asko zetozen. Eta, gero Durangoko azokaren kasuan partikularki badago beti beldur bat, ez? Joten zenean liburu bat orkestea, badago beldur esteniko handi bat, dala zuzue liburarekin egongo zarelan, estandean, eta inorez ez etorriko, ez? Eta hori izan daiteke oso momentu. Kanpokoarentzat momentu bat, behar bat estela ez da kontratuko, ikusiko zaitu hor. Eta esterik gabe, ez zara Durangoko zentroa, munduko ere ez, nahiz eta beti petxatzen ezun baietz, ez? Momentu hortan sentitzen duzu, Durangoko azokara sartzen den mundu guztia zuri begira dagoela, eta mundu guztia konstienteki
zure gana ez gerturatzeko autua egin duela, eta esango duzu, irentxina zala lurrak. Ez? Eta niri azkeneko Durango gertatu zitzean izan zen kontrakoa. Izan zen sartu zela, eta zintzala libura zintzetan, ez du ulertzen oso no zergatik, ze. Ni idazle bezala, nera mazan urteak idatzi gabe, gaina idazle bezala enez idazle importantea inoiz izan, eta hala ere ari nintzen libura sinazten, eta ez nintzen berela hartu, kostatu zitzaren ohartzea, eta alako batean esan, hemen gertatzen ari gena da hau, ez? Orduan, nik uste nire kasuan, adibidez, badala beharrezkoa. Gero, bagaude idazle batzuk oso herriarena garenak, ez? Oso kalekoak. Eta gaude beste idazle batzuk askoz ere instituzionalagoa direnak, askoz ere, zeatan, ez? Azoka, literatur saio, literatur azoka, ez dakit, ez? Horako zera pomposo instituzionaletan asko agertzen diren horiek, ez? Eta orduan, horiek ez dute behar. Horiek dauzkate etengabeko eskaparateak, bereiek bilatzen ez dituztenak eta emanda datozkionak, ez? Eta kuriosoena da, idazle horiek ere, bereiek ere, ez dira jabetzen horretaz. Ze beti uki dute, feedback handia, ez? Irakurleekin, salmentak, hau beste azokak, elkarrizketak, ez? Emanda, baretorkie bezala, eta beste batzu, argotan esaten den bezala, harria pikatzen ibili behar dugu, ez? Ni, saieso ezaetan sartu nintzen, oso ondo gogoratzen dut, Sautela lanean nengoenean, Asier Etxeberria zenak esantzialako behin, ez? Nola ez dago Twitterren? Eta ni banekin, bazuela Twitter izeneko saieso ezaetan, ez dakan inolako interesik. Nik ez dakan inolako interesik, ez Twitter, ez Instagram, gaina neukan telefonoa, nola esaten da, kontxa edo. Bai, kontxa irikitzen dira, noi? Olako telefonoa, jendeak smartphonea zukanean nekan telefonoa zahar bat, gaur egun zientzia fikzioa iruditzen zedean gauza bat zen, eta ez da inbeste urte, zen Sautela nengoen ja. Eta oso zoriontsu nintzen, eta oso lasai bizi nintzen. Gero egia da, idazle bezala, oihartzun askoz ere gutxiago naukala gaur egun bainon, eta orduan, ni damu naiz, askotan damu naiz, sartu izanagatik, saieso zaetan, ze kartzela bilakatzen dira, gero ezin dezu atera. Eta ez da ezin dezula atera, sentizten dezulako eman eta eman egin behar zula, eta gero ez dezulako atera nahi, zinez. Zodelako hor kakan asirik zodelako, eta ez dezulako atera nahi, ez? Ionki bilakatzen zelako, ez? Negozia eta jerrik esan ziala hori, eta pixka mekanika esplikatu zian, jutea izara, eta iritzia matek, egun da berroi karakterretan, hau eta beste, eta satu nintzen, eta jaba zegoen, ez? Euskal txiolarien kuadriatxoa zegoen, eta, nire osatu nintzen, ez nekien zertarako, ez? Eta gero, jo nintzen, claro, nire nortasunean araberako perfil bat egiten nahi gabe eta nahita, ez? Gehiago nahi gabe, ez? Porque azkenean pixkat zure izaeraren biktima zara, ez? Ez dezula esaten, nik txiolari bezala izango naiz, hau eta hau, eta lortu eta hau, ez da planifikatzen dezun gauza bat, zu sartzen zea hor, ez dakizula noa sartzen zean, eta gutxinaka joten zea bilakatzen gauza bat, eta gero ja ez dakizu oso ondo non bukatzen den zure baitako persona autentikoa, eta non dagoen zu bilakatu zaren personaje publiko hori, eta, badakizu ez zela zu, inorez geha gu, ez? Baina eraberan zure produktoa da, eta eraberan zure izena darama, ez? Piskat autofikzioaren zentzuan, ez? Piskat Poleusterren nobeletan bezala. Eta, egia esan, ni jendak esategit askotan, ez? Gaur egun oraindik ez esategit. Nik ez dakat Twitter kontu bat egingoet? Ez. Seguro hori esaten diozula. Bai, dudari gabe. Bai, ze, zuk esan diazul, galetu diazul leheno, ez dakit erantzun dizudan, nun aurkitzen zuen inspirazioa, ez? Edo, nik kontuatu nez gauza bat, eta da, ninez oso kultur konsumitzaile sentibera naiz. Segituan unkitzen haute gauzek, ez? Eta hiperestimuloa sentitzen dut. Adibidez, liburu on bat irakurtzen duanean, orain hainez irakurtzen adibidez, hainez irakurtzen beti bezala 7 liburu batea, baina, hainez irakurtzen Salamesaren azkeneko liburua,
familia uste. Bai. Hain ez irakurtzen hori, eta gara hain ez irakurtzen beste liburua dela Julio Iglesiasen biografia moduko bat, oso liburu interesgarria. Eta orduan, bai batetik, bai bestetik, etengabeko estimula sentitzen ditut, delako film labur bat, liburu bat, personaje bat, atean zaizkit adarrak, eta etengaberin sortzen irakurtzen duan bitartean. Zinema ikusten duanean ere, beti gertatzen zait hori, ez? Eta askotan nik ikusten den zinema etxean, ordenadorean, ogean, eta askotan gertatzen zait, gehatu behar dudala, eiderlota malin badago indezaket, gehatu, pentsatzen jarri, personajea honek esaten duen esaldia, interesantea da nau. Gustatu zei pila bat, eta horren hasten ez pentsatzen, horren novelan, ez dakiz ere, personaje honek esango balio, beti zaudelako zerbait egiten, horren, ez? Aldiz, hori ez gertatzen sare sozialetan. Benetan, jende inteligente pila dago, jende interesante, barregarri, Twitteren dago, kriston zabor pila, eta oso jende interesgarriare bai. Baina, da bitartekoa niri ez dian egiten inoiz sortzeko, hortik ez datu hori inoiz, ez? Iritzi emateko bai, eta gaina argi eta garbi adieraztekoak, kasu hietako bat zarazu. Oso argi pentsatzen duzuna, esaten duzuna, eta beti esaten dizuena, ez da beti jartzen dizue San Benito hori, ez da poleminista edo polemikitan sartzen zaren. Bai, polemika da gehiago ondorioa, ez? Da ondorioa, nire bura definitzeko orduan, nik esaten baiazu, ez da egitez, niretzako polemista bat, asierra zen polemista bat zen, ez? Bazuen energia hori, bazuen indar hori, bazuen identidade fuerte hori, Oteiza, adibidez, ez? Oteiza entzute malien badezu, ez, elkarrizketetan oso polemista, sendoa, sutsua zen. Nik ez sentitzen nik horrelakoan, nik asko zere ahulagoa eta euskarragoa naiz. Eta horrean, nik esango nuke polemika datorki dela, ez, gehiago kritikatik, ez? Nik esango nuke oso persona kritikoa naizela, eta kritika nire kasuan badukala zerikusia gauzak aldatzeko sentitzen duen premiarekin, ez? Izugarri mintzen dagoen gai bada askatasun, ez, adibidez, ez? Gure munduan dagoen askatasun gabezia, ez? Orain dago adibidez erregaien prezioa, ez? Elektrizitatearen prezioa, ez? Zergatik guk agintzen balien badegu ezin dugu guk erabaki prezioa, ez? Eski merkatuaren logika sentitzen dugu, baina eski horrelakoa da, eski ezin da ezer egin. A ber, demokrazian zuek agintzen duzu, alegia, jendeak. Baina erregaiaren prezioa, etxebizitzaren prezioa, gauza guzti horietan ez. Oran, askatasun gabezia horrek, ez, guk gure eguneroko bizitzan dakagun gatibutza, esklabutza horrek izugarri mintzen hau, ez? Oran, sentitzen dut premia handia boterea kritikatzeko, ez? Eta nik esango nuke kritika horretatik eratortzen dela gero polemika, ez? Gero egia da, polemika txikiagoetan sartzen garela, eta batzuetan boterea ez ezik laguna kritikatzen degula, hori egia da, eta ni ez nau inoiz erabat posten, ez? Beti akatalako damu bat, ez? Botatzen dioanean gezitxoa lagunari edo kideari edo lubaki kideari edo beti adaka damu txiki hori ez beharrezkoa zen hau, ez? Gero egia da, ni adibidez sare sozialetan ez dut lagun asko galdu. Ez da sentimendu hori, ez? Batzuk bai, ez? Un follow edo, ez? Batzuk bai, baina ez dakatola sentimendua. Daka sentimendua, bueno, ez dakit, nik ere barkatu dut asko, ez? Buki ditute trifulka handiak eta ero barkatzen jakin dut, eta nik uste jendeak ere badakila barkatzen, eta, bueno, ulertzen dugula pixkatzen den hizkuntza, ez? Sare sozialen hizkuntza hori, eta baina bai, egia esan bada tema oso komplejoa, azkenan bizitza dijoak egu horrean. Abira, esaldi horrekin, denbora pasa zaigulako, ala instant batean gainera, jarraituko genuke, baina hementxe utzi behar dugu, Lander, plazer bat izan da, zurekin hitz egitea, eta laster arte. Eskerrik asko.
Lehenengo bazikoa, egola. Lehenengo... Twitter kontua itxi, baino besoa moztuko zenuke? Twitter kontua itxi, dudarik gabe. Hurrengo liburuko pertsonaiek Twitter erabiliko dute? Agian bai. Zer da nekagarriagoa bizikletaz lehen mailako portu bat igotzea, ala sare sozialetako haterrekin aritzea. Askoz ere nekagarriagoa haterrekin aritzea. Ikusiko zaitu sekula historiaren alde honean? Ez. Niko nuke baietz, baina ez. Nori aterako zenioke gustura argazkia? Argazki bat, joder. Izugarri guztua ingo nioke argazki bat John Lennoni, baina dago. Zeintzuk dira gaur egungo zure gerra txikiak? Batek izena du Peru eta bestak izena du Mikele. Ya está.